gaiztoa eraman ordea Aimarrek. Txokora, erraz iritsi da Aimar. Altunak boleaz, Jaso. Olaizola. Txokora, arro. Eraman boleaz, aurreratu egin da Jokin. Bolea, Aimarrek atzera. Botez goizuetarra. Hauseko bat eta gehi gustatzea gomultzea. Atzera Jokine. Bolea zeutxia Aimarrek hau ere gorra. Txokoan, harrapatu eta hormadikoa zora garria. Lurretu, ez tanto inunda ze Jokineke ez dik bukatzen jakin da, oin dejada ona izan dek, eh?